Egunon danori, Mendaron eta Udaletxeko Udalbatzaretoan 2023ko ekainaren 17an, 12ak direnean, Udalbatza lehenengo deialdia biltzen da eraketarako batzar honetan. Bilkura irekita, adinezko mailaren eraketara jotzen da. Zinegotzi nagusiena eta gazteena eta Udaletxeko idazkariaz osatuko delarik. Ekainaren 19ko 5/1995 lege organikoaren arabera, alkatetzarako hautagaiak izendatzen dira zerrenda bakoitzeko lehen zinegotziak. Enetxe Zerraro Arriola eta Iñaki Arregi Uria. Hautagaiak nahi dezute edo uko egiten diozute egoera hori, Iñaki? Uko egiten dio. Enetz? Ez dugu, maile. Ondoren, aurkezturiko zinegotziak, Isileko boto txartelaren kotxo txartelean. Enetxe Zenarro, Txuri, Enetxe Zenarro, Txuri, Enetx Ezenarro, Enetx Ezenarro, eta Enetx Ezenarro. Lau botu, Enetx Ezenarro, bost botu, Enetx Ezenarro eta lau Txuri. Ondorioz, Enetx Ezenarro alkate izendatua geratzen da. Enetx Ezenarro. Alkate karguari dagozkion eginkizunak beteko dituzula erregearen leial izanik eta estatuko beharrezko arauaren konstituzioari men eginez. Legeak ala aginduta izan du. Korporazioa osaturik parte hartu dezakezute, nahi dezutena esateko. Bai, zera maleko duan, azaldu nahi dugu, azkenean ez dugula gure kandidatura edo aurkeztu, bizkat herriak hauteskundeetan azaldu duen nahia errespetatuz, eta hemendik aurrera oposizioa elkarlanean egiteko zin eginez, ez? Eta hori izan gure nahia. Zorionak. Daiga dezute makilla eman. Mila esker, ezaten guztioi. Eta, lau urte ondoren, makilla aldaketa izango da. Nik eskerrak eman, zinegotzi guztioi, udal teknikari eta langile guztioi, eta herritar guztioi. Eta, nik esperientzi modua, lau urte izan dira, eskerra eman besterik ez daukat, herriaren indeten guztia herriaren alde izan da, badaki, tan guztokoa ez dingo nitxulain gauz guztiak, baina ziur egon, nire borondate guztiek niretela, gauzak egon duen itxeko. Eta, orain, esen horri, suertea, eta, Eta, barkatu, azkenengo pasokata.
lankidetzan jarraitzeko asmoarekin, da, hemen egongo gara, elkarlanean. Eskertzen dira, hitz horrek, eta eskertzen dira nereak esan dutxuan zerak ere hautagaitza zorgiztiana, zentzuzko iruditzen gaku, hautuzkoetan hautagaitzak izan da, iruditzen gaku bere berdin nikoen dutela. Eta, hitz batzuk esatiagatik, eskerrik asko Iñaki zeagatik, espirutako zeagatik, arreratik. Zuei ere eskerrik asko, guardian eta eskerrik asko, gaur hona bildu zeaten hori. Hore handia da, niretzako makila hau eskuan hartzia, mendorako alkate izatea. Piskat, prozeso honek denbora piskat eskatzen duz, eta momentuan honek zera guztiak eta honek formalismo guzti honek, eta gero piskat asimilatzen juten zea horrek benetan esan nahi ezta. Hore handia dela esaten aban, azken baten, herritarrek emandako guregan, bai gure taldearengan eta bai niregan jarritako konfidantzari behar bezala erantzuteak hori ematen da balako. Ez batetikan eskerrona, baina bestalde batetikan horrek badakar bere zera ere ardura, sentimentu zera bat somatzen dugu egun hauetan eta handik aurrera ere ala izango da pentsatzen dut. Eta, 4 urte dutzukago horretikan eta usaiatuko gara 4 urte horretan zuek Mendoroko herritarrek guregan jarritako konfidantza horri behar bezala erantzuten. Ahalegin guztia egingo dugu, gure ahalmen guztia jarriko dugu, bai nik eta bai gure taldeak hori horrela izan dadi. Eta, zesanik ez, Iñakik esan da bezala, guk ere nahiko genduke 4 urte honetan pixkat halako inpronta bat jarri udal gobernu honi ez nahiko genduke kanpainan hainbestetan edo behin horietan aipatu ditugu ezaugarri edo balore batzuk azpimarratzia eta horretan oinarritzia gure eguneroko jarduna batetikan gardentasuna, udaletxeak daukan informazioa bildurri gabe jendearekin konpartitu, hori iruditzen hartu importantia dela instituzioaren sinesgarritasunari begira, bestalde batetik hori Iñakik esan da bana ez elkarlanerako borondatia hori eskertzen dugu eta guk ere bide horretatik joteko asmoa daukagu, bai udalaren barruan udal talde desberdinekiko elkarlana, baina ez bakarrik udalian baita ere kalian jendiakin, bai norbanakoekin edo ondetezken elkarte eta eragile desberdinekin ere gure asmoa da elkarlanean jardutia eta hirugarren balore bat aipatzeagatik parte hartzia iruditzen jaku dela garai hauetan politika instituzionala neurri handi baten ikusten da parte hartzeak eta hauteskundeetan egoten diren parte hartzetan da zelako desafekzioa dagoen eta iruditzen jaku neurri baten ahalegin dela instituzioetatik jendearengan hurbiltzen eta alde benean jendeari parte hartzeko aukera ematen eta horrek pixkat udala eta kasu honetan izaten dena instituzio horik hurbilena, lokala jendearekiko hurbilen dagoena bere egunotasunean, hori pixkat jendeari hurbildu eta pixkate politika prestigiatzen edo benetan jardun noble bat dala pentsatzen dugulako eta horretarako gatozelako. Eta, hortan hiru oinarri egiten zehatuta ahalegituko gara aurrerantzian lan egiten eta eskartzen da berez ere elkarlanerako borondatia eta beste ez naiz asko luzatuko eskerrak eman berriz, etorri zeraten hori, eskerrak eman babesa erakutsi diguzuen guztioi eta Mendaroko jende guztiari orokorrian gu ahalegituko gara gobernatzen ez bozkatu gaituzten baizik eta Mendarotar guztiei eta beti ere aldan neurrexan hori asmo hori izaten da Mendarorentzat onenak eta Mendarotarentzat onenak dian proiektu eta politikak martxan jartzen bintzat horrek lehen izten, ez beste edozein interesen aldetik. Eta, beste, bai aurrerantzian ere, bai udaletxean da bai kalian erdiko dugu aukera topo egin eta berba itxeko gauza desberdinen inguruan. Eta, eskerrik asko.